Muskarra, bai. Peligruz lehena esantera, muskarra gabat, muskarra izema derrekian kanpai gau izatezala. Bai. Soltetako. Muskarra gabat zabanean. Bai. Gure gaztean, bera hori izatera. Bai, bai. Akontu zibilo bezatu esko, ba, muskarra gabat duanik liteko. Zara gabat zabaleko diztala soltetan, ez da izema derrekian kanpai gau izatezala. Bai, bai. Bai, bai. Eta orduan egoten ziren, ikusi egiten zen duesan muskarrak eta egoten ziren orduan. Muskarrak asko. Berdeak. Edo... Huin izte guztien lehenko mugu. Ez. Zui, que lehenko izte guztien da muskarrak ez. Bai. Han izo da honen zene andaluzak muskarrak hile narruak egin dut janik ere zan. Bai, eh? Brazan erret da. Eta muskarra narruaz gerriko forta ez. Bai. Gerriko fortako muskarren narruak eta zubina eta armetan bizitzen. Bai, bai. Andaluzak, zebilak guztien.